Kaixo, entzungo dugun irratia Maristas Aurrera irratia da. Saio honetan honako atalak entzungo dituzue. Lehenengoz musika, gero txisteak, ondoren asmakizunak eta amaitzeko ipuina. Orain musika tokatzen da. Musika oso polita da eta espero dugu zuen gustokoa izatea. Orain entzungo dugu gure kanta polit bat. Bere izena hilarria da, Kentzazpi. Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Eusten nauen soka zara, teitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zuk itxu zaudet bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire suap itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara. Orain Contigo lo nuevo entzungo dugu. A contar y no cuento nada si no estás tú. Es tiempo de reír si tú no estás, todo me aburre. Me pongo a pintar, no pinto nada si no estás tú. Es tiempo de vivir si tú no estás, todo es lo de siempre. Cada día que nace, cada nuevo sol, siempre y cada instante yo quiero vivir. Izena guazen duena. Azkenik uda ondo pasatzera goaz, nahi dugun egitera da ikastera. Lagun berria ondartzik ez, futbol partida ondartzik ez, da ibilaldia ondartzik ez, entzun oraintxe. Ezin jakin noiz datorren udarik onena, gauzak hartuta hau entzungo azena bestera. Ezin jakin ondagoen udarik onena, bat hiru lau guazen. Modako arropa, makillajea, ni nahi zuen ametxetako neska. Udan urteko akatsak konpon daitezke, triste ondarren entzun zazu erne. Ezin jakin noiz datorren udarik onena, gauzak hartuta
Orain, decir tu nombre Maria, espero dugu zuen gustokoa izatea. Decir tu nombre María es decir que la pobreza compra los ojos de Dios. Es decir que la promesa sabe a leche de mujer. Decir tu nombre, decir tu nombre. Decir tu nombre María es decir que el reino viene y es pura provocación. Es decir solo quien ama es el que conoce a Dios. Decir tu nombre, decir tu nombre. María, María de Nazaret, María de Nazaret, María, María de Nazaret, María de Nazaret. Orain, txisteak entzungo ditugu, espero dugu barregarriak izatea. Andereñoak esaten du hurrengo egunerako 3 abesti esan behar dituztela. Jaimitok amari eskatzen dio abesti bat eta amak erantzuten du. Ez dut nahi, gero aitari. Esaten dio eta aitak erantzuten du. Cristiano Ronaldo. Azkenik bera nahiari eta honek esaten dio porrak niretzat bakarrik. Klasera joatean andereñoak eskatzen dio abestiak esateko eta Jaimitok esaten du. Ez dut nahi, baina zuk nor uste duzu zarela, Cristiano Ronaldo. Eskolatik kanpo zaude, eta orduan Jaimitok esaten du. Oporrak niretzat bakarrik. Jaimite, zure etxerako lanak egin behar dituzu. Umea zehazkan sartu, airea lagean sartu, zure nozio bokata egin eta garbitu zorua legiarekin. Jarri dut umea labean, eiloa zehazkan, garbitu dut zorua noziarekin eta egin dut bokata legiarekin. Bazen behin hain zaharra zen herri bat, non otsadarra zuri beltzean zuen. Badoa neska txiki bat eta esaten dio kalean topatzen duen mutil handi bati. Aizu jauna, esango zenidake mesedez zenbat falta den metrorako? 10 zentimetro edo. Bazen behin gizon bat oso malzoa zena, gozaltzera joan zen eta heldu zenerako bazkaltzera ordua zen. Ezet asmatu zer datorren orain desagertu eta agertu. Kalean daramat nigandik gertu. Zer da? Beginela eta bagarra bi anai bikiak. Du aurrean jarrita hobeto ikusiko dituzu gauza guztiak. Bat eta ate bat jaio dira egun berean. 2 urte pasatu dira eta zein da handiena atea edo umea. Amak 2 ditu, aitak ere bai, semeak bat ere ez eta alabak 3. Zer da? Hotza naiz, dena estaltzen dut. Gailurak gustatzen zaizkit eta zuria naiz. Zer naiz? Azkenik ipuinak entzungo ditugu, seguru zuen gustokoak izango direla. Kaixo, Telmo naiz, espero dut gure ipuina asko gustatzea, oso divertigarria da. Ni eneko naiz, gure ipuina gustoen unibertsitatea deitzen da, ondo pasa. Ainara naiz, aurrera gure ipuina.
Gonzalo naiz, entzuteko prest. Egun batean Maik irteera batera joango zen bere klasearekin. Geroago beste monstruekin topo egin zuen. Olagarro bat ikusi eta harrituta geratu zen. Eta bere etxera joan zen. Gure irratio saioa gustatu al zaizue? Baietz espero dugu. Beste batera arte.